Lau bost urte izango ie, asteazkenetan etortzen hasi nintzela, eta hortik aurrea ez te fallatu, eta ez te fallatzeko asmoik. Ze harra da. Bueno, nik uste inauterizalentzat, iteiteun ganberra da guztitaz aparte, lehenengo ganberra da dela, inauteri horretik astean festa dalako, 12 ordurenago, eta horrek sortzen motivazioa beharra dela. Eta hoxe, azken baten etorri 12 ordurenago, eta hoxe ondo pasa, eta hoxe, egurra hasieratik.